Bueno, egisa esan da, ni harrituta nau zenbait elkarte gauzen. Eta guztu xar, gaina oso gustora gabitz partekatzen, beste batzu zeiten dauen, gure kezkak, eta oso gustora gauz. Porque gauza pila bat oinetik ez da eskinak, jakin ditut, kuriosea dez nola funtzionatzeuen, zertako dian, ze elkarteratze, ze muguta ibitzeian, ze falta guen, da ondo torri zait. Hombre, naiz da batzutan pentsau nahiko landakula bakoitzak eriekin eta hori, baina bai, badau sinergiak eta arrazoi batzuk bestiekin egoteko. Udaletxeko talde guztiak bateratzeko edo batera elkarlania zerbait egiteko proiektu baten barruan izanik, kuriosidade maila altua geukagun. Además, me parece que hay que participar, porque en los pueblos es como se va a avanzar. Y para el ayuntamiento también puede ser una forma de, aparte de conocernos, pues de luego tener relación y como un poco más de acercamiento, ¿no? Porque yo creo que en los pueblos y en todos los sitios tiene que haber, entre los ayuntamientos y la gente del pueblo tiene que haber una cercanía. Bueno, topaketa horrein helburua da, hori, hitzak esaten dago moduan, topaikia, ez? Elkar topaikia, elkar eukitzia eta elkarrekin egoteko espazio bat izatea da helburua. Zertarako, bueno, azkenean badakigu elkarte bakoitza bere gauzak egiten dabilela, ez? Bere energia eta bere orduak eta bere denbora bideraketan euren jardunera, baina egisa da askok ez dagoela igual, beste elkarte batzuk dauzela bai, baina ez dago inoiz euki aukerarik topatzeko. Eta holako topaketak balixo daue, bestela batuko etzian elkarte horrei damak batzeko. Orduan, badakigu ez gatozela ezer berrixea momentu batzuetan deskubritzera, zer egintzan oinatin asko sarei eta aspalditik zabitzei lanian, baina bihar bada ariketa hau egin gabe geukan, ez? Alor ezberdinetakoak, gure iritzixak eta gure bilurrak eta baita gure gogoetak beste batzuekin partekatu eta ikusi nun koinziditzen dugun, nun ez aurre beste, eta aurrera begira zer jarri geiken martxan edo bentsat zer ekibiarko geken oso azpimarratuta edo zentzudian gakuak jarraitzeko, ez? Ezkenean egise da oinatin, asteburura dakotzu ekintzan bat, espada musika edo kultura arluan, bada ez dakit ONG edo fundazio bateko organizatako zerbait, edo igual dau manifestazio bat basare feministak organizatuta, edo partiduak, aloinamendiko ordezkari, ezkenean asteburura doz partiduak oinatin, ordan oinatin gura doz, beti dakotzu zerbait itxeko, ordan berazgarri da, beti dakotzu bestak entretenimentu puntu bat. Edozein ekintza edo inunean, oinati herrixak erantzun hona emun dau beti. Eta alde hortatik nik uste dut bat gariela. Orokorrian holako lanetan gabitzen jentiari dau rekonozimiento bat herrixen aldetik eta esaten bozu, honen beharra dakot, jentia torri egiten da. Hauzo lana, elkarrekin lan egitea. Gurekin baratza jende asko dabe, marrokiak, txinoa ere azalduia, danak erlazio hona dakau. Horrenkoa da, zenbat eta baratza galden gehiena laguntza auki. Duda olin bakazu, bat galdetu, esango xula, nola inberdezun da, nola ez. Aukerak eukitia gure artean ez zautu eta aurrera egin da positibotasun bat topau bide honetan, ez? Nik uste dut gauza hona izan lekela eta herri mailan hobetu geken zeo zer. Gero eta herri aktiboa, herri bizixaua da, eta nik uste dut garri ziantzat oso importante. Oso eszeptikoa. Ondo ikusten dut, eta torren naiz azkenean parte hartzeko eta alduan aportaiteko, eta espero ezer gutxi. Eta hori gainati, nik beti izaten dut, ekintza puntualetako jende pilo bat duten da beti dispuesto eskua botatzeko. Behar bada, ez dagoen hainbeste jente da, patira del carro. Baina errelebo falta bai ikusten da, eta gero eta konpromeso gutxi duela. Eta gero eta individualistagoa gara. Bizi moduak asko aldatu dau eta horrek atzetik ekarri dau. Baina ez dut gaizki ikusten, baina injartu biharra badau. Eta batez be, hau goiti bera doia. Orduan, bentsat inbida estabilizau eta hobetu.
Como hemos ido hablando estos días, necesitamos fortalecer el tejido social de forma autónoma, pero también impulsar la dimensión comunitaria de nuestros servicios públicos y encontrar puentes y tejer puentes entre la institución y el tejido social, generando vínculos y mecanismos de relación público-social. Oñatiko udala, baina behar bada bereziki edo propioki partaidetza eta garapen komunitarioko sailak badauzka helburu propio batzuk, eta horietariko helburuetako bada herri mailan ehun sozialaren artikulazioa eta ehun sozialaren indarra ematea, laguntza eskaintzea, tokatzen zaionean behar bada atzera pausu bat egitea, eskatzen danean bertan egotea. Zeatik, uste dugulako amankomunian ikendan edo zer banaka edo bakoitza beraldetik ikendana baino hobia dela. Ez bakarrik erantzun oso izango dalako, abotz danak kontan eukiko txulako bai, eta danon artean inako zehozen izan da, danondako onurarako izango dan erantzun bat izango dela egiten den hori, ez? Zehozer batera egin ahal izateko, lehenengo pasua eta abia puntua izan behar da, elkar ezauketia, ez? Elkar topo ikia. Metodologia aldetik dinamikoki lan egitea gustatzen zaigu, aulkitik altxatzen geha, espazioan mugitu, elkarrizketa txikiak izan. Orduan iten dugu bidei bat nolabait hitza hartzeana pertsonalki, harremanera bidaltzen ditugu ere, zaien artean elkarrizketa motxak izan ditzaten, eta gero talde handian ere jasotzen dugu pixkat horratera dena, ere hausnarketa eta espazio kolektiboari espazio bat emateko. Nolabait plazaratze lana ere egiten dugu. Pentsatzen ebena baino dinamikoa eta zeatik ez aberatsagoa, aberatsa. Beste elkarte batzuk ezautu ditut, lehen ez nebenak ezauketan, zela funtzioa egiten dauen, zela komunika egiten dian udaletxiakin eta herritarrakin, eta idea batzuk hartu izan ditut gure elkartian ondo etorri leikesakunak. Nire ustez, hobetu biako litzakena da individualtasuna alde batera itxi eta kolektibo moduan mobiu. Zatik, taldeak injarra dako. Eta talde moduan, herri mailan gauzak ikemadia kolektiboki, nik uste jentiak gehiago barneraketan dagoela eta denporan gehiago manteketan diala. Eta gainera, inditugun hausnarketakin, ez bakarrik beste batzuk ezauketako, norberaren elkartia ezauketako, nik gelitu nahi zarrituta, zeme gauza egiten du. Gaurko helburua gian da hori, besteekin harreman hori estuagoa izatea, baina ez bakarrik lagunkoia izatea, baizik eta lana egitea, ez? Ekintzak edo proiektuak hastea. Eta lana egiteko eria gustau bintzat, niretako oso barrixa. Orduan, interesantien bentzauxat, gaur zabaldu dan bide hau. Poz sentsazio batekin badaola jendia mugitzeko, badaola saretzeko gogo bat, elkar ezagutzeko eta elkarlaneako, azkenean herritik herrirako sortzeko. Azkeneko dinamikan pixkat, etorkizunera begirako zer nahiko luketen, zein hartuko luketen, ze gauza berri probatu nahiko lituzken ere jasotzen ari gea. Orduan hor, udalarentzako informazio baliagarria dago, ze jenderteak esango dio zer duen gustoko, zer ikusten duen zaila, nola erraztu daiteken zubilan hau udala eta elkarte egintzarekin. Hemendik aurrerako erronka modura, proiektuen honi daukixonean, pikin bat urten dian aukera posible horreiri heldu, eta hortan jarraiketea ez, eta pikin bat irakurketa orokor batin zehatzaua, hemen urten dan horretatik, eta horrek lagunduko esku marrazketan ez, gerora begirako pausuak, eta horri aldanari guztiz irekitea, eta benetan jarraiketako gogoaz ez, esan duten maura,
hau hasiera bat bakarrik izan da, ez da inundik inora bukaera bat. Udaletxeen aldetik nik uste dut era hontako gauzak inbidiala eta bere lanan nik uste dela lagundu. Lagundu arlo baten ez ekonomikoki bakarrik, baizik eta ezagutza. Elkartie desberdinen arteko ze gauza jendian, ezagutu, jakinarazi eta behin hori daula bideratu. Eta jentia burtsu bat eta ikusten badau talde desberdinen artean dauzela gauza igualak jendiala, baina bide desberdinak jarraitu eta zuk danak batin ja lortu zeke hori lehen esan dutena injartu eta danak batin, ez? Eta udaletxeen lanan ikustu dela lagundu, bide hortan lagundu. Oñatiko herriantzako nire ustez oso anitza izan daiteke eta oso aberasgarria. Azkenian, hausnarketa honen bidez konturatze gehalako gure gabeziak zein izan daitezken, ezta? Eta baita, norbeak dazkan beharretatikan, nola ase ditzaken horiek beste aliantza batzuk sortuta. Eta gero beste batzu entzun da bebaita, agian geixo baloreitzen da bebaita bestien elkartiak eta beste batzu beste gauza egiten dauen. Esan dute moan aberatzen bentzain gizat, hasiera puntu badat, hasiera puntuak beti izaten dira zuzenak eta egokiak, baina azpimarratuko neke, naiz eta talde bat sortu edo hasiera puntuak normalian samurragoak izaten dira, eta gerora begira urtietan mantendu eta jarraitu hori da kostosuena edo denpora, hori geixen kostaiten da izaleke. Eta hori trasladaiten dut gaurko topaketera, gurako neke edo pentsaiten dut udaletxeak honekin, etarako dauela argazki bat, ze tipo talde gauzen, eta bakoitzak edo talde mailan ze bihar sortu dian, eta horrekin lanketa bat egin, ez? Gerora begira. Eta mantendu ahal izan elkartze puntuak, elkartze momentuak. Nik uste dut udaletxe izan bidea lapin bat dinamizadoria, erdeaz esaten dana baita igual el facilitador, ez? Gauzak erraztu inbidauela hola iteko. Ezin dugu ahaztu, gizarte modura baditugula ahulezia batzuk, herri modura ere bai, eta norbanako eta kolektibo bakoitzaren onena eskainita uste dugulako batera eta elkarlanean eta kolaboratzen eta bata besteari entzunda eta bata bestearen soinetakotan jarrita gizarte politiago eta gizarte aberatsago eta aberatasuna behar bada horiek kontzeptu zabalenean ulertuta pausuak emateko bide horretan gaudela eta esandakoa ez daukagu bide horria idatzita, baina ez goaz nora ezean badakigu nora heldu nahi dugun eta bide hori ahalik eta jende gehienerakin batera egiteko goguakin edo gaude orduan, ikusiko dugu zer emango duen, baina ez da honetan bakarrik geratuko, hori seguro.